Gernikako Urbietako zelai berriaren estrainaldia burutu eben etxean jokatutako azkenengo partidan hain zuzen ere, Gernikak egeari 1-0 irabazi zion egunean. Bertan, hiriko alkatea dan Jose Maria Gorroñoz gain, Javier Ridoiaga, Juan Antonio Zaldua eta Eduardo Sainz egon ziren ohorezko sakea egiten. Klubeko presidentea dan Koldo Zabalarekin batera. Udalak, 480.000 eta 32,89 euro erabili ditu, Urbietako ipar zelai hau modernizatzeko eta belar ekologikoa jartzeko. Horrela geratu da. Proiektuak 6.552 metro karratuko azalerari egiten deutxo mesede eta FIFAk 8 urtean behin futbol zelai homologauen soladura barritzeko eskakizunari erantzuten deutxo. Estalgibarriak polietilenosko zuntz konbinauak dauzka, oinarri elastiko aurre fabrikatu baten gainean dago, eta horren osogarri, harto biodegradagarrizko silize eta pikortadun betegarria dagoela, jakin arazi dabe Gernika Lumoko udaletik. Udal instalazioetan, ondino ohikoa ez dan material ekologikoen aldeko apostuak iraunkortasuna indartu nahi dauela, aipatu dabe Gernika Lumoko udalak, prestazio teknikoak sakrifikatu barik. Udalak, espero da horrela ba, ipar zelaiaren berritzeak, tokiko taldeen eta arrobiaren baldintzak hobetzeaz gan, esparrua eskualdeko erreferente bihurtzea.